San Inazioren deia ospatzen gagozanen alde. Guztiok santutasunerako deia entzun dagigun, eta Jainkoaren bakezko amaitasunezko eta askatasunezko erreinua eraikitzen ahalegindu gaitesan. Eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta aurten, bizia galdu da den, artzain pastore guztien alde. Mendian hildiren mendizale guztien alde. Mendien Jainkoaren errukia ezagutu dakien. Eta gu guztion alde, bueltako bidea, honez eta zorionez egin dakigun, eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Jesukristo gure jaunaren bitartez, hartu baita zerugoa, jainkoaren betikoa, hartu gure oparia, ogia eta arraua. Zeridiok egindakigun otoiz guztiok batean, Eliza osaren eskaintza Jangoikoari aurkezterakoan. Jainkoa bakezko eta gizona salbatzeko. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan daukagu, eskerrak Jangoiko gure jaunari. egokia eta zuzen. Jainkoa ez dut inok ikusi, baina batzutan gure barruen sentitzen dugu, gure kontzientzian, gure bihotetzean. Beste batzutan historian ezagutzen dugu, gizarteak emoten dauzen pausuak, askatasunaren eta zoriontasunaren alde. Eta beti ikusten dugu naturan. Gure ustez berak egindako doaia, danok jagun behar dugula. Ez gara bere jabeak, jagoleak baino. Eta horixe esango dugu, Jesus dala gure santua abestuz. Santu, Santu, santua, diran guztien Jainko jauna. Zeru lurrak beterik daukak, zure dira. Osana zeru goienetan, benekatuak jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Eta orain Jesusen aitari eskatzen zegu bere espiritua, holan ogi tarda honek izan daitezen guretzat, Jesusen gorputz odolak. Loiolako Inazio enemonatu ebenak, eta bere jarraipidean guk ere ekina egiteko lagundu eusku. Jesusek ogi hartu eskerrak emon, zatitu, eta lagunai emon eutzen esanez. Hartu egizue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emongo da. Afalondoan, bardin kaliz hartu, bardin eskerrak emon, eta lagunei emon eutzen esanez. Hartu egizue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza datan. Itun barri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak parkatzeko izuriko dana. Egizue hau nere oroitan. Hau da zizmenaren misterioa. Eta biztu zarana jauna, zu barriz etorri arte, hau dugu hau barri ona.
eta zure espiritua gaur hemen gorbean eskatzen duguna, urte guztian zehar eta Eliza osoan presente egon daitela eskatzen dut. Gogoan daukagu bere leizea, batez ere gerrapetik eta gozepetik igezean dabilen Elizea, eta martirioan bere odola izurtzen dabilen gure leizea. Gogoan daukaguz gerildakoak, anitak, mesazieran, aipatu dauzenak, gure bihotzean, gure familietan falta direnak, gure etxetakoa, gure parrokitakoa, gure herritakoak hemen hainbat leutatik, etorritako jente gagoz. Hartu izuz zure arpegiaren argitan. Eta gaur bide honetan, argi handi daukaguz. Loiolako Inazio bere jaiegunean, eta etorritako Andra Maria, Jesusen ama eta gurea. Honen bitartez, honekin eta honegan, zure eta jaungoiko guztiun hori, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, izaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agitu eta irakatzeari jarraituz, bildur barik gure aita abestuko du. Gure aita, zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, edor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean bere, emoi guzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, geure gure zordu nahi, barkatzen dautzegun ezkero, eta ez guten taldira eroan, baina daragabizuz gatzekin. Eta jaunaren bakea beti zuekin, emon daigun bakea alkate. Baitasuna, bakearekin batera, eskaintzeko nator eskuen odea. Alkaturik daudenean, jaunaren aurrean, barrien izan behar dugu, maitasuna, bakearekin batera, eskaintzeko nator esku emotera. Hauxe da gure bakea, Jesukristo gure jauna. Zorionekoak honen maila deituak. Jauna, ni ez nazior zure etxean sartzeko, baina ezaizun bat eta osatuko naz. Kristoren gorputz odolak, amen.
laguntzaz, eskerrak ospakizun hau eta meza hau posible egitabe guztiei. Hortzan ez talen basuanekoak, 30 piku lagun dauzela biharrien, autobusak eta bideak eta tontzen, atzatzekoak, zaniko parrikoak, zaniko herrien, zara euskariagaz eta txizulariak. Ez euren falki egin duen, baina hemen gauzano batera, eta amaituko dugu zeinak zuen martzia, baina txistoreien laguntzaz. Zuri guzti. Gure jainkoak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Patituzaneko horretek, gomentzen gaitue hemen amabitakiko aitak. Barrauskan. Barik ez joan, dala betarri gaietak eta...